Grabatzen ari garen unean gaueko 10 izateko 9 minutu falta diren honetan, Jakak eta Mari Ezkurrenak Artola eta Imazen aurka Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten binakako txapelketa nagusiko final erdietako ligaxkako lehen jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisi egingo dugu. Garaipena ez ustekoa eman da Artola eta Imazentzat izan da, eta honen bestez lehen puntua erdietsi du bikote gipuzkoarrak. Lehenik eta behin gogora ezagun, Jakak eta Mari Ezkurrenak lehengo astean ez zutela norgehiagokari jokatu behar izan, lehen postuan sailkatu baitziren ligaxkan, aldiz Artolak eta Imazek ostegunean Altuna eta Martijaren aurka galdu ostean, igandean Peña eta Albizuren aurka gogotik lan egin behar izan zuten norgehiagoka aurrera ateratzeko, baina azkenerako aurrera atera zutenez, gaurkoan Iruñeko Labriten egoteko beta izan dute. Norgehiagoka gainera ez da bat ere ongi hasi Artola eta Imazentzat, bai ordea Jaka eta Mari Ezkurrenarentzat. 8 eta 3 aurreratu da hain zuzen ere bikote Nafarrak eta Gipuzkoarrak osatzen duten bikotea, Jaka errematean fin, Mari Ezkurrena nagusitzen, baina ez behar bada beste batzuetan bezain beste pilotek ere horretan eragina izan dutela esango nuke, gero gehiago sakonduko dugu piloten inguruan baina, eta bazirudienean Jaka eta Mari Ezkurrenarentzat norgehiagoka oso ongi jarria zegoela, hasieran egia da, Artolak akas batzuk egin dituela, Imazek ere, eta behar bada pentsa zitekeen biek ala biek iraganeko mamuak edo ikusiko zituztela, baina ez da horrelakorik gertatu, eurenean jarraitu dute, Imaz oso egoki, Iñaki Artola ere pilota bizi eta egoki mugitzen txapelketa osoan zehar egin duen bezala, eta benetan oso pozgarria Iñaki Artola gaurkoan alako mailan ikustea, gogoratu behar dugu lehen urtean, enpresak promozio mailan ere norgehiagokak jarri zizkiola, eta uda honetan partida batzuetan, eta txapelketa honetan ere demostratu du, ni hemen neok, eta behar bada une honetan baikon forma edo bolada honenean dagoen aurrelaria dela esan daiteke. 12 eta 9 aurreratu dira esan ditugun arrazoiengatik, eta gero hor Jakak eta Mari Ezkurrenak lan zailak zeuzkaten batez ere psikologikoki. Orain artean txapelketan dena ongi joan zaie, erabat haizea alde izan dute, gaurkoan une batean kontra jarri zaie eta une kritiko xamarra eduki dute, eta ez diote aurre egin, eta hor egonda gakoa. Artolak eta Imazek zuzen jarraitu dute, eta gainera 12 eta 9 horretatik aurrera Jaka erabat norgehiagogatik irten eginda, Mari Ezkurrenari ere asko kostazaio atzeko kuadroetan agintzea, une batean ere ez du nabarmen agindu, asko sufritu du, eta hortxe egon dela gakoa, esango nuke. Artolak eta Imazek partida oso zuzena egin dute txapelketa osoan zehar bezala, lehengo asteko norgehiagoka salbu behar bada, eta gaurkoan ordea beste irudi oso ezberdin bat eman du bikote Gipuzkoarrak, gero 12 tantoan bazirudien, pixka bat behar bada markagailua itxuratzeko aukera edo izango zutela, baina jada erabat abaildu da zeuden Jaka eta Mari Ezkurrena, ikusten zitzaien gainera euren aurpegietan, eta azkenerako lehen partida hau 22 eta 13 emaitzarekin amaitu da. Piloten inguruan ere hitzein behar dugu. Mari Ezkurrena kexu zen, norgehiagoka amaieran pilota bajuagoak zirela, hor bakoitzak noski bere interesei begiratuko die, Imaz eta Artolarentzako behar bada pilota onak ziren noski, baina behar bada bihar Zabaletarentzako ez, baina Martijarentzako bai, denen gustura ezin dira sekula pilotak egon, intendentek nahiko meritu badaukatela, esango nuke, ez baita erraza inondik inora pilotak hautatzea, eta are gutxiago denen gustura, eta horixe, ez ustekoa, beraz, lehen norgehiagoka honetan, eta Jakak eta Mari Ezkurrenak esnatu beharra daukate, esaten genuen, lehengo txapelketetan ere zer gertatu izan zaien, Mari Ezkurrena ongi hasi, aurten bazirudien pixka bat berme gehiago hartua zuela, baina gaurko partida nahiko hankazulo erakutsi ditu, eta Eri Jakak ere
utzi dituan kazulo batzuk eta zuzendu beharra daukate hori datorren astebururako. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan agur.